Egunero, Laudioko kanpandorrea ikusten dudanean, fabriketako tximiniekin konparatzen dut. Eta ikusten dut estela engora, diruak fedeak baino gorago igotzen baitu. Gure elizetako dorrek altuagoak izan behar dute, eta zilo bat egin behar dugu aldaren agusitik goiko gurutzera, ea fariseoen otoitzek zerura bide bat bilatzen duten. Orain Kaifas, ez bakarrik tenpluan, gobernategian ere zutik dago. Ez dira oraindik konturatu zerura farisoen fabriketako keek igotzen dutela, ez haien otoitzek. Batek esan zidan lehengo batean, aitaren belarriak gorriak daudela hainbeste otoitz faltzu entzutearekin. Nik ez dut olakorik sinisten, baina emagaldueri ez dietet doktrinarik irakatsi, eta publikanoek gartzelaren kontrako hainbeste biro eta hainbeste hitz zakar esan dute, ezen oraingoz mutu dauden. Poetak bi klasetan bereizi dira orain artean. Prestuak eta doiorrak. Orain artean diot, bai, orain artean prestuek egia esan dute beti, eta doiorrek gezurra. Baina orain egia esatea ez da nahikoa. Orain arrazoia defenditu behar da. Eta orain armak dira gezurra eta egia.